Fruta kontuekin, Eta lehen esan bezala, orain mangoa eta sagarra sartuko ditugu. Gehiago, lagungarri moduan, ze azkenean osagai nagusia... Atea da. Ate, paparra, o magreta, o... Bai. Baina frutak haragiekin ere oso ondo datozela erakusteko... Eta eizarekin batez ere... Adibide egokia, bai. Eiza, erbia, edozein eizarekin normalean oso ohikoa da, edozein jatetxetara jute mazatea, olako fruta konpota bat, sagarrana, udarena, ero danalakoa, eta oso ondo gozo puntuak azkenian eizari eta laguntzen dira. Normalean janari fuerte egizaten dira, eta ondo dihoaz. Ukingo duguna da, mangoarekin, azukre pixkatekin eta limoi zuku honekin, saltza bat, mango saltza bat ingo du. Izango da, zukua gehi azukrea pixkat irekin duko du, eta mangoa gehituko diogu, irekin aldi bat eta utzingo du estalita, hor infusionatzen, ze mangoa zeikun birrintzen da, ez du behar kosinatzea askori. Nik uste dut, bere zaporia gehiago mantentzeko gutxiko sinatuko du. Patata, sagarrakin jarriko du egosten uretan, eta behin egosita dola, esne gain pixkat eta gurina botako diogu, eta honekin pure bat ingo du, patata purea. Eta, ingo duna magreta, o ate paparra. Gurutze batzuk ingo izkio hemen azalean, azalan aldetik beti iten da hori. Hori, zuek, ea noiz ikusi zuen magret bat, dana holan marra bat gabe. Horre ingo dugu hemen koipe pila jongo zaigo, gero bere haragi aldea ibe golpe bat, eta labeko erretillo batean gero labean bukatuko du. Eta hemen, gehiagizko koipe hori atako du, eta dauzkagu ardo goxoa, ardo normala, modena ospina eta ur pixkat eta ingo du saltza bat. Hartuko du eta horre ateak utzi izkiun bere suku guztiekin ero utziko du murrizten, goxo, eta hori izango da saltza. Orduan frutak izan ziren hasierako aitzakia, baina begira ze platera egin dezun, Egin dezu aragia, magreta, paparra, gero patatekin eta sagarrarekin pure bat, saltza bat mangoakin eta hori, eta gero ardoakin eta kompletoa. Matza. Hemen matza zukua. Bueno, en fin, matza. Matz zukua da, Zori matz zukua batekin. Hortan geratu gara, bai, hortan geratu gara. Matz zukua bat ingo dugu eta matz zuku horrekin... Matz zukua, bai. Ardoa, beharrean matz zukua ditu algenion. Soberan daude hemen frutak, ez da problema. Gaurko gaiarekin oso ondorotuta dago. Eta ez du aipatu. Esan dezu limoia, bai. Bai, ez du, fruta moduan ez du aipatu, esan du limoia, baina hori bizi puntua, baina... Bai, C vitamina iturri nagusietakoa, bai. Zitrikoetan, limoia izango zan gehien dutena? Hemen daude, sagarra ere nolabai zitrikoa da, mangoa tropikala da, matxa, ez da, zitrikoa bai, baina zitrikoak, hori lehen esan duguna, hainbat sailkapen daude, guztu aina sailkapen daude, ez? Segun ze konsistentzia daukan frutak, izan liteke lehorra, batzuk lehortu egiten dira, pasa, arana, berez, aran frutu ezurdun bada, baina hori lehortzen jartzen baldin badezu, aran pasak ateratzen dira, edo matxakin berdin, matxak urasko dauka, baina mas pasak ateratzen, masak dira azken finean. Ura gutxitu, baina azukrea konzentrauta eratzen da. Noski, baina ez dut, salkapenak daudela nahi aina, eta nik ekarri ditzakedanak seguru badaudela beste hainbat salkapen, noiz ze urte sasoitan, hori bai dela gauza bat gaur egun kumplitzen zana, ze urte sasoitan ateratzen diren frutak, hemen Euskal Herrian eukiko bagenitu garai bateko kondizioak, baina gaur egun marrubiak ze uste dezu, marrubiak ia urte osoan, ez dira urte osoko frutak, berez dira udaberri, uda apartekoak, baina neguan igual ez, baina udazkenian oraindik ere badaude marrubiak, orduan. Hori, bera, parkatu, gai hori eta duzula, egon ginen, Belgikan egon ginen olako konbentu trapentze batean. Hori zerbeza gara egiten dute, bai. Bai, hori da. Eta beraik, hangoa bateak esan zigun, gaur egun kambio klimatikoa, eta horren inguruan daitze egiten dagoen zan, baina garai batean mila ez da izze urtetan esan zuen, oso urte bero egin zuela, eta konbentu hortan daude idatziak non jartzen zuen otzaian ero marrubia jantzen zituztela. Eta gero izokaten markatuta, 1500 pikuan, paretan, altura honetan, erreka ura horraino igozala, egon zehalako ez da izen bat egun eurila bota eta ez da izen. Gaur egun, pixka bat, eta hori nik ez diot kalterik aurkitzen bat ere, industriak ematen dizkigun baliabide guztiak aprobetxatzeari, baina, hori ikusten da pixka, zailkapenan oraino diren gauzak gehiago teorikoa
naturala baino, ez? Egia da, limoi baten eta mango baten artean, hainbat diferentzia bilatu litezkela. Komposizio kimikoa antzekoa dute, baina batek kaloria gehiago emango dizkigu edo gutxiago, batek proteina kantitate gehiago, baina azken finean frutak dira eta gero, beste gauza bada, jendea galdetzen dut, zer da hobea, limoia, ez dakit, limoia, denak dituzte, antzeko, gero, ekarri detalako sailkape bat, gehiegizkoa da, baina Albertok jarriko du nahi baldin badu grafismo moduan, ze denak dituzte antzeko, funtsezko ezaugarri antzekoak. Denak daukate botere antioxidatzailea, erradikal libren kontra, ia denak gaur erabiliko ditugun ia fruta guztia kolesterola jeisten. Kolesterola laguntzen dute kolesterola jeisten, bai. Dituzte sustantzi batzuk, odoleko kolesterol maila nolabait gutxitu egiten dutenak. Denak dira, erabil ditezke ia denak antiseptiko bezala. Noski, sagarra ez du, baina gaur egun limoia badakiko antiseptikoa dela, orduan. Muturrera eraman da, bakoitzak ditu, besteak baino ezaugarri hobea gauza batean edo bestean baino ia denak, bai sagarra, bai laranja, bai mangoa, bai kibia, bai limoia, erabiliko ditugun fruta horiek guztia dituzte funtsean ezaugarri antzekoak. Denak nola potasioa eta kalzioa eta dukaten laguntzen diote zurren osaketari, globulu gorriak, globulu zuriak eta plaketak, noski, plaketak eta globulu gorriak ez direla frutaren eraginez bakarrik sortzen gorputzean, baina alimentazio egokia egiten baldin badegu frutetan, gure globulu gorria, gure anemiak eta txikiagoak izango dira, digestioa, gezurra badirudea digestioa egiten laguntzen dute, eta konzentrazioaren dara batzuk gehiago dira laxanteak libratzeko laguntzen dute, eta beste batzuk gehiago dira lehortzaileak edo idortzaileak, baina, azken finean metabolismoa, gorputzeko metabolismoa estimulatzen laguntzen digute, eta orduan, segun oso gauza, azken finean erregulatzaileak dira. Janariak dira batzuk sortzaileak, ladrilloak, gure gorputzeko ladrilloak egiten laguntzen digutenak, beste batzuk dira energetikoak, plastikoak, hauek ez dira oso energetikoak, kaloria gutxi bat dituzelako, frutak gehienak oroar dira erregulatzaileak. Hau da, esan ditugun funtzioiek egiten dutena da pixka bat, gorputzeko funtzio guztietan katabolizadore bezala funtzionatu, kantitate oso txikia nahikoa da, eta funtzionatzen dugu asko hobeto fruten eraginez. Ez dira hola janari nahiko merkeak, modu honekoak dira, ez dira oso garestiak, eta gaur egun industriari eta horri esker, mundu guztian, sasoi guztietan erabiltzen dira. Eta mundu guztiko fruta dauzkau. Bai. Baina horre, Javier, argi dagoena, sasoiko hobena. Hobena, azkenean, mango hau, pentsa, ekarri badute, normalen tropikala gaur egun hemen badaude, baina ekarri behar badute tropikotik. Jaso beharko dute lehenago. Heldu baino lehenago. Bere puntuan jateko puntuan dagoen ezin dute jaso, iritxiko zen ona, pasata. Orduan, hobena izango zen, sasoian bertakua aldala. Omen daude, nik ez dute, nik iakurri dudan, omen daude trukoa jakiteko mango adibidez noiz dauden, lero komentatu dugu. Hau, erakutsi zidan kubatar batek, usain join. Mango zaila. Baina, nik irakurri dudan ez, batek esango du ez da bala, baina nik irakurri dut, hartzo hemen da mango bat, eta uretan sartzen da, eta uretan era bat estalita geratzen baldin bada mangoa, orduan momentu ondo dago, heldutasun puntu egokian dago. Eta ez dakit zergatik ez dakit, baina hola irakurri dut. Ez omen dago, ez omen dago, ez baldin badago, behar heldua, pixka bat flotatzen bezala geratzen omen da mangoa, ez erabat estalita, eta horrek esan nahi omen du, egun batzutako, ez dakit zenbateko, egun batzutako heldutasuna falta zaiola oraindik, eta orduan badakizu ez dagoela konsumitzeko puntuan. Ez dakit nik gaur egun nientzake kapaz izango maila horretara joa jatzeko, baina, pentsatzen dut mangoetan aditua dan batek, jakingo duela, noiz dan, heldutasun puntua. Mangoa guretzako nahiko berria da, mango fruta tropikala da. Jatetxetako kontu bat, jatetxe berezi batzuetan izaten zen mangoarekin indako postreren bat, baina gaur egun nik uste nahiko ohitua gaudela, gure dendetan da mangoak aurkitzen. Oso goxua da. Oso zapore gozo. Oso gozoa da, bai.
Eta egia da, segurazki gauza batzukin, ni ez naiz sukaldaritzan batere aditua, baina gauza batzukin hobeto etorriko dela beste gauza batzuekin, baina berez dauka bere puntu berezia zaporean, eta... Gukin genuen hemen behin, zurekin etzen, txokolate txuria, sopa bat, txokolate txurina mangoarekin. Eta mango gainetik botatzen ginen, nolako zerbait, oso goxua eratzen zen. Bai. Eta lehen aipatu diazu, ez da, bueno, honek pixatu indu, laure onda piku gramos euskan, bai, hori niretzako beste sorpresa bat izan da, bai, nik irakurri dut mangoa, variade, fruta guztiak dut variade asko, eta batzuekin izenak eta guzti ezagutzen ditugu. Ni mangoen variaderik ez dakit, baina irakurri dut, ia 2 kilotaraino iriz daitekela mango oso handia, noski. Honek laure onda piku zeuskan. Hori da, laure onda piku. Ia lau aldiz, olako... Haze pieza, hori burura erortzen zaizu pasiatzen izan mango azpitik, erortzen zaizu. Guk Kanarietan ikusi genitun, zuaitz mango zuaitzak, hau baino niko txikiabak eta Horaziorekin inoiz hitz egiten bera, ibairak aipatu zionan Venezuelan pixkat txikiabak omen dira. Txikiabak, pentsa. Baina, bera izatu dena. Gukan hartu pasiatzen menditik juten zara basotik, eta bat hartu, helduta eta jan. Bai. Eta horrek, hori izan, dena bezala, bere puntuan daudenean. Bai, mangoa fruta tropikala da, hori argi dago. Eta gaur egun gure artean sartu baldin bada ere, garai batean inoketzuen ezagutzen, garai batean frutak, bertan bertakoak, tokian tokikoak eta garaian garaikoak besterik ez zudelako. Eta Euskal Herrien, sagarrak eta laranjak ere beranduago, eta intxaurrak, urrak, fruta lehorrak, udareak ere bai. Baina gaur egun udareak hainbeste variedade daude, bata dala, blankilla dala, konferentzia dala, besteak direla eta ni ez naiz kapaz esateko zein dan hobea, zein beste baino. Ez dut uste hor gainera naranjekin variedade diferente daude batzuk jateko, beste batzuk zumotarako, ze hor nunbait badauzkate pigmento sustantzia batzuk, zumoari mikastasun gehiagizkoa ematen diotenak, eta orduan naranja variedadetatik ezak zein diran buruz, naranja variedade batzuk badaude zumotarako erabiltzen, zukutarako erabiltzen ez direnak. Zergatik, naranja horiekin ateratzen dan zukua, izugarri mikatza eta inok elukelako gustora hartuko. Eta orduan, variedade batzuk gehiago erabiltzen direla, sukaldean kozinatzeko, eta beste batzuk gehiago zukutarako. Gaur egon, daneti dago eta daude gauzak espezioa. Jote zara, patatak. Frigitzeko, patatak egosteko, patatak guarnizirako, patatak ez da izet. Hauekin laranja zukurako, laranja mairako, laranja ez da izet. Eta hori normalidade baten barruan ez dago gaizki. Beste gauza bada, esatea edo iristea, naranja hauek ezin dira lajan, ez dakit zergatik. Ez badago sustantzi edo berezi, kaltegarri berezirik, berdin konsumituko genituzke, ez Nik uste baietz. Ez dagoela patatak ere, daudenak hemen garai Euskal Herrian, Araban oso patata egokiak ditugu, eta zei biliko gara beste patata berezi batzuen bila. Erotzen nahi gara, Javier, gauza askotan. Bazen zea, gurekin egon zen, eta patatak Galiziatik ekartzen ote zituzten patatak, eta Euskal Herrira patatak ez dagoelko gaia, baina, hemengoak ere, ez dira izango munduko frutarik onenak, baina ez daukate, ze problema dago hemengo frutakin. Bueno, guk honi jarri behar diot, tapatxo moduan, platertxo bat, honi esan dakoa, irekin aldi bat emango diot, eta itzaldo ingo. Eta utzikut, infusionatzen. Hemen goxo, iskina batean, holaxe. Hor, patata eta sagar purea egiten daukagu, eta ingo duguna da gure paparra, markatu, izaten dena. Gorritu bat, oli horik ez dio botako ezer, beti ate paparra egin behar duzunean, azkenean hau dena koipea da. Hemen baduka koipe geruza eder bat, eta oso goxua dara, ondo txigortua dagoenean niri asko gustatzen zait. Hori justu markatuko dugu aragiraino, eta pixkate aragian emango diogu, ez dio dana bota, gatza eta piper beltza bota berriet. Eta hau markatu ingo pixkat. Sagarra hemen daukagula, garai batean. Euskalduna, sagarrai esker, bidaiatzen da ternu aldera eta, sagardoa.
Baina, hor fruta izaten, hor Dudarik ez gaixotasun eskorbutoaren kontra, bai. Bai, eskorbutoa da abitaminosi bat. Zergatik, garai hartan, itsas bidaia luzeetan, baina hilabetetako bidaia luzeetan, gehien bat janari lehorrak erabiltzen zituzten, zezina zala edo haragi lehorra zala edo gatzetan konserbatutako altzutena, eta orduan hasieran ez dago problemarik, baina 2 edo 3 hilabete bat ere frutarik eta bat ere Z-vitaminarik gauza freskorik jangabe, eskorbutoa, liburu guztietan idatzita dago, abitaminosia, eta oso ohikoa zen, ez euskaldunak ez zirelako bakarrik, arrantzale, baina luzerako ez, kostera gertuko, baizik eta bidaia bakaliutara edo baleetara joaten ziren bidea luzeetan, ez? Eta eskorbutoa, C vitaminosi bada azken finean, pentsa odola ateratzen zen, odol jarioak hortzetan, hortzoiak galdu egiten ziren, hortzoiak hortza galtzen ziren, vitaminosi nahiko fuertea zen. Eta derrepente, euskaldunak ere sufrituko zuten, baina nik irakurria daukat, uste dezala Holandako armadako mediku batek, ezakit nahita edo proba moduan egiten, konturatu zen, limoiak edo naranjak edo lako zitrikoak, gehien bat limoiak esango ziren, limoiak eman ezkero, eskorbutoa ikaragarri jaizten zala proportzioan, eta hortik ikusi zuten, zertzan eskorbutoa, zea vitaminosi bazala, eta sagarrarekin, gero, euskaldunak zuten bentaja hori, sagardoaren bidez, sagarra baino gehiago, sagardoaren bidez, vitaminosia txikiagoa zala, eta proportzioan kalte horiek gutxiago sentitzen zituztela, arrantzale euskaldunak beste arrantzale batzu baino. Begira zer frutaren beste, frutaren bidez sagardoa, eta sagardoarekin sagarrak duen beste, esan dizut, Industria bat zabaldu zala hemen, eta gehien bat hemen Donosti inguru hontan, horren kontu, sagardotegiak eta hortik. Hortik eta bestela, bestela ere, bai, Ez, arrantzalen dako, Javier. Ez. Sagardoak merezi du alako rekonozimentu bat, esan duzu, hori, Olioa... Nola galtzen duen, nola botatzen duen olioa, Eta olioa hau gero, patata batzuk egin behar baituzu, gune batean frijitu behar baituzu, gehitu olioa hau, eta oso goxoa edatzen dira, nola galtzen duen koipea, nola galtzen duen, Ja, kolore politia hila hartzen hau, pixka gehiago ukingo diogu. Gero, haragian aldatik gorritu bat, eta ingo duguna da bukatu labean, azkenengo momentuan, baina aurrena ingo duguna da saltza, patata purea ere, hori birrinduko dugu, gure emango... Hor limoia dijo azpian gainera, ez, bai. Ez une duke sagarra eta patata. Sagarra. Horrek limoia, azukrea eta mangoa. Bai, sagarra, bai. Hemen... Honi, vuelta... Eta hemen azkenean koipea pila bat gutxitu kendu diogu. Pila, Oain dikenduko diogu gehiago. Hemen, gorritu bat bakarrik. Kanpora. Berez frutak oso koipe proportzian gutxi dut. Koiperi badukate? Oso, pixkada, bai. 0,5 arte proportzioa. Pixuan esan dugu 180 ura omen dira. Gero, proportzioan ez dakit esaten pixuan, baina gero vitaminak eta mineralak desente, zuntza ere bai desente. Laiza pixuan oso gutxi izan, 180 ura baldin bada. Proteina gutxi, baina onak. Koipe gutxi eta gainera mesedegarriaz, gantzazido monosaturatuak dira eta horiek noski koipea direla, baina sustantzia gaur egun badakizu koipeak onak eta txarrak bezala bereizten direla, eta horiek koipe onak dira. Eta gero hori da gehien bat, aromak dituzte, adibidez, sagarrak duen azido batek ematen dio sagardoari bere usai berezia, azido malikoa da, beste batzuk dira. Gehien bat dira hori ura, proportzioan proteina eta koipe gutxi, azukrea esan degule, no? Fruktosa eta glukosa, eta sakarosa da pixka bat. Eta gero, vitamina aparte, ezer gehiago, ez? Diabetikoek frutarekin arazoi bai? Bai, esan dugu baietz, proportzioan,
diabetikoak zorionez ondo kontrolatuta baldin badaude, oso ondo ikasten du bere azukre maila ondo kontrolatzen. Edo gaztea baldin bada eta insulina mendekoa baldin bada, insulina injektatzen dio bere buruari, badakizu hori, ez da, gaur egun ez da dramatizatu behar, nahiko desgrazia bada diabetikoa izatea, baina bueno, ikasten dute oso ondo bere eguneroko jana eta bere eguneroko jarduera fisikoa antolatzen azukre mailak ondo edukitzeko, baina kontrol gogorra eta kontrol zorrotza behar da. Eta gero, adinarekin beste diabetiko klase batzuk daude, ez insulina mendekoak, eta horiek antidiabetikoak hartzen dituzte ahotikan pastilatxo batzuk, eta horiekin ere nahi ondo kontrolatzen dira. Baina bai, azukrea diabetikoentzako izan daiteke problema bat. Orduan, frutak, ez dira diabetikoentzako gauzarik egokiena. Hartu behar dituzte noski, baina beti badakite horiek kontrolatzen, fruta pixka bat fruta daukatenean eguneroko menuan, jakingo dute diabete mota duten, insulina gehiago edo gutxiago edo antidiabetikoak eta kontrolatzen. Guk hor saltza, induguna da, markatu dunean ate paparra, gero bota dut hor, ardo goxoa, ardo beltza, ospina, txikila ospina zen, eta usaila batean, eta ur pixkat. Telebiztan ez dela jasotzen usaila, baina, bai. Eta hemen, oin, gehituko gana da, esne gaina pixkat, eta gurina. Eta izango da, gure purea. Lagungarri moduan, saltza bat, purea, eta hau beste magretari gainetik botako dugu saltza. Hau biak iskinetan jarriko izkiogu. Honekin behar duena da, oin da, murriztu. Bai, murriztuko da, erdira. Geratuko zaigu zerbait lodilla. Azkenean, oindik likido dago. Hau azkenean, evaporazion poderioz, gure matze zukua. Gaur erabili du matzukua beste fruta. Bueno, zergatik ez, matzukua da azken finean. Ardoa da, baina matzukua da. Mira, ostiral hontan ez. Datorren ostiralean datoz Geek Blue. Geek Blue dira gazte bizkaitar batzuk indutela ardo urdin bat. Ardo urdina? Urdina. Eta zergatik urdina? Indutena ardo txuri bati koloratzaia bota diote, eta orduan egia esan, bueno, arrakasta izan du. Hombre, eske, baina, bitxia da. Bai, ikuste zuko panda oso politia da. Denuntzia jarri diote. Denuntzia bat? Bai, eta kendu diote, ezin diote ardoa deitu. Ze ardoa daude bakarrik, txuria, gorria eta beltza. Orduan ardoa ezin zaio. Beste esan diote, beste izen bat deitzeko, baina ardo moduan ezin dute saldu. Eta baina arte saltzen zuten ardo urdin moduan. Ze bera, gu ardo txuritik abiatzen gara, bai. Eta dana berdina, baina kolorantea gehitu diogu, honi. Eta oin, bueno, kontatuko digute, aste honetan ez, datorren astean etorriko dira, eta zer esaten diguten, baina izan dute zerbait. Bai. Bueno, hau labian bukatzera. Bien bitartean hemen hau murrizten, purea hemen baita honi gatza botako diot, eta piper beltz pixkat. Eta lehen frutarena galdetu dizut, ze gu Belgikan egon ginenean baita, eta baina utziko dizu probatzen, egon ginen, hau da. Sirop artisanal deubel. Hau da, egiten dute, hau han bertaneko errezeta. Padezuk azute, ez daukala... Ez, baina, zuk irekita probatu. Ze, ez daukala irekita probatu? Ez dizut izoratu nahi? Ez, golako pila teman zizkiute, lasai. Oso jatorra iritu nintzen eta... Zu jatorra beti zela, diabetikoa jan aldutela hori. A ber. Hori sartu sarrezkai. Eta goxua bada. Kuriosoa zan, hau, horrela, behin irekita gero ontzia, 5 urte izan aldala, oskaioan sartu da, probatu nuen. Azukrea badauka, gizona. Badauka, baina berea. Hori da, berea, noski. Eta orduan, baina beraiek esatute, diabetikoek jan aldutela. Ondo goxoa, Oso goxoa, nik gatu nintzen, eta testura da, berezia, ez da marmelada bat. Bueno, baina oso goxoa dago, Oso goxoa dago. Oso. Hau da, honekin ingo izuenik, errezata bat, boulet deitzen dara, albundigak. A ber, hor kontua da, gero galdetu diazuna diabetikoek arditzaketen frutak. Kontua da, frutak berez dula azukrea. Eta frutak azukrea galtzea niretzako ezinezkoa da. Ezina, ze beti berotzen baldin badezu azukre hori, alkohol bihurtuko da, fermentatu egingo du, ez dakiz gertatuko da, baina alkoholak daukan azukrea hor dago. Proportzioan esan dugu, dutela azukre gutxi xamar. Baina gero Albertok erakutsiko jarriko dituen tauletan ikusten da sagarrak, udareak, marrubiak,
naranjak, limoiak, denak dutela azukre proportzioa. 100 gramoko hainbeste, batek izango ditu 8 gramo, bestetik izango ditu 6, bestetik izango ditu... Eta guztira egiten baldin badezu, edozein prestakin sukaldean frutekin, azukrea hor dago. Orduan, diabetikoak ondo daki frutak edo ze janarik azukrea daukala, eta orduan berak hartzen ditu bere neurriak, bere eguneroko insulina edo bere eguneroko tratamentua egokitzeko bere eguneroko menura, Bai. Hori goxua da, Bai. Hombre, gertatzen dena da, siropea entzuten dezunean jendeak uste duela benetan dela hori da. Eta hau, gozoa dago, baina ez dauka beste aineko proportziorik, Hau ezien, famili bat, 400 urte amazkite familian, 11. belaunaldia, bere semea ja izan bazen, 11. belaunaldia egiten marmela dau. Eta, bueno, prozesu guztia erakutsi ziguten, nola egiten duten aurrena osorik fruta jaso, 180 dauka udarea, 120 sagarra, egiten dute egosi dena osorik, hementxe daude, sagarra eta udarea, birrindu, eta gero, nola da, iragazi eta egosi. Irakiten eukiten dutela, eta kurioso izatza, bagoz esatzi duten, 30 segundu irakiten gehiago utzi eskero, pere denboratik, bai? Lodia geratzen dela. Eta 30 segundu gutxiago, fin-fina. Eta puntua zein da, nola egiten duzu ze temperatura? Ez, begiz. Zu pixka bilbotarretza. Holan begiz. Baina esperientziak asko. Bai, hombre. Zure sukaldean askotan gauzak ikusi hutsarekin edo ikutu hutsarekin nabaitzen zean, noiz dago zerbait nuzuna dezun puntuan, Hau, bai. Oso goxua da, ni egia esan, testura asko harritu... Begira, oso txukun aurkeztua dago, baina egia baldin bada, eta ez du zertan gezur izan behar, artisautza moduan egina dago, ez diote azukrerik gehitzen, baraz, udareak eta sagarrak ematen dion berezko azukrea besterik ez dauka. Ondoan segun beste fabrika bat egiten zutela produktu berdin hau, industriala. Industriala. Azukreakin eta datila giltze zizketen baita. Claro, baina, artisautzak daukan gauza ona beti da, zuk ondo kontrolatzen dezula, daukan gauza txarra da, salmentarako gerora begira, askoz ere inestableagoa izan ditekela, eta artisautzak ematen dio, sartzen dio kolorante bat, sartzen dio estabilizante bat, edo sartzen dio ez dakitzetzaile bat, aditibo gehigarri bat, eta horrek, pixka bat desitxuratu egiten du, da betikoa, lehenkoa programan gaztakin ibili ginen bezala, ez? Beraiek, hori, hau zen, inguru hortan, nola da? Herbeko inguru hortan, bertako ekoizle, baserritarrak eta hori, zeuden pixkatoin, bultzatu nahien bertako produktua betikoa... Eta betiko moduan. Eta betiko moduan, esne gordinak inindako gaztak, hauek ezer bota gabe. Bai. Eta azkenean, gero, Europako komisiote etortzen zaizki eta esaten, hau ezin da, ez da. Beti erdibidean egon behar dula. Segurtasun neurri guztiak hartu behar dira, osasunarentzako kaltegarri gerta ez dadin, edo batez ere, ez da gertatuko, baina posibilitate kalteak sortzeko posibilitate guztiak ebitatzeko. Basertara noski ez dula modu txarrean egingo, baina gertaliteke ez baditu behar diran baldintza higieniko batzuk betetzen, basertarak edo produktoreak, edo nork, ez? Zu ere sukaldean deskuidatzen bazea, eta ez badituzu gauzak ondo egiten, gertaliteke bolategik onenarekin ere edo nori, gero infekzioaren bat, edo zerbait gertatzea. Baina, bueno, nik uste dut, gaur egunari gerala mundu batean sartzen dena neurria da, dena seguridadea da, dena... Gehiagizkoa, nik uste dut hor gehiagizkoa. Pixka bat... Bai, Javier, hola. Bueno, guk atea probatuko du, bai. Ezaldi gute, zaunka egingo esaten ditugu gauza bati, baina, bueno, nikola sentitzen dut, gauza batzuk dira, minimo batzuk bete behar direla, baina gehiagizko hori... Gutxe egin da, guztaz eizu? Neri ondo egin da, gustatzen zait. Ondo egin da? Baina berdin du, hala. Suerte izango duzu. Vale. Bestela pasen goizu pixkat. Ez. Vale. Bai, beti zerbait, beti protestan. Hori ere betikoa da, ez? Jendeak nahiago izaten du haragia, gutxi egina neri haragia... Betu, atea zidutenan azpizun bat, solomilloa, eta junginen jaterango justo honekin egon da gero, eta esan zuten, ze puntua nahi duzu, eta guk esan genuen, hiru euskaldunak gutxi eginda. Zankagant, esan zuen honek gure itzultzaileak.
eta, jo, etorri zen, jatetxe batean hori Euskal Herrian atatze dizute, txuleta bat olan, Zer? eta errekara hautatu zuen. Lehorra. Lehorra. Lehorra, gehiegi inda. Nik eskatu behar nien gordinik. Eta gutxi egin eskatuta ere? Eta eskatuta gutxi inda. Baina ohitura daude, a ber, beraien, agian hori izan beraien dako gutxi eginda. Igual, agian gutxi eginda jaten du. Ez dut uste. Neri justu kontrako gustatzen zait, neri beste muturreko gustatzen zait, baina... Ez da dit. Gero, bestela azkenean estik tartarta horiek bestela, ez? Ia gordinik daude. Ez gordinik. Horre daude, gordinik. Estik tartar dago, gordinik. Hori neri, jakin da hori dala bajaten dut, baina neri aukera... Bai. Ez dauka solan, aukera beti ondo inda jaten duzu, baina... Baina ez dauka ez, nik urdaila dauka zorionez oso... Aprueba de bombas esatzen. Zukalariak olako jente baitu, profesionala. Profesionala zuzera. Bueno, oin, saltza pixkat, inguruan gero, hemen bustingo du, mango saltzarekin. Gainetik bota dio dana da, ardoarekin da indugun, ardoarekin esparkatu, matxarekin indugun saltza, gaur fruta ningunan itzien bat dugu. Baina eskin ardoa da, eskin finean. Eta bukatzeko, patata purea. Hori beste iskinan, oso ondo. Venga, hemen koloreak. Izango dau, herrialde bateko ikurriñero. Ikurriña, bai, igual bai. Seguruenik. Gero, Alberto ekarri dio beste fruta produktoren, eta ikurriña fruta produktoren ikurriñekin, ez dut uste, kolore hauek eskaxamarrak, ikurriñak asko zelete igarriagoak izaten dira, ikurriñak edo banderak behintzat, herrialteko banderak. Begira, hau bai. Ba, hemen daukazue. Beste ate paparra, mango saltzarekin, eta bueno, gu gehitu diogu, sagarda patata pure bat, fruta saltzeko pixat. Javieren pusketak, zigorrenak gordinak. Hola, bueno, esto... Hala, Javier. Asi. Pixkatoin. Hola, lehenko saltzakin probatuko. Zer ondo, fruta jaten ari gara. Engaina egiten gara. Bai. Ez dira frutak ala. Bai. Alagia ere bai, baina frutak. Gaina, gurea da, aitzaki bat, gai baten inguruan sukaldean, eta nik pixka bat mingainari zazeko. Baina da, azkenen aukerak ziren gaur, fruta ere ezberdinetan jarri alda. Ensalada. Oso gozoa. Gero asmoan eukan eiteko izoski bat aguakatea egin da, ingo dudala bitu, Eta, fruta gorrien aparra. Frutak era pilatan zako dira, eta izoskitan da gaur egon, azukrea pixka jetxi eskero eta... Aukera hundia. Aukera hundia, azkenean, badaude errezetak fruta sukuana izoztuta, eta jarrizatuak eta garai batekoa, baina gaur egun egitezke gauz asko. Gozoak ere bai, gozo pastel modual eta tartak eta, Fruta, berez, gordinek dago moduan jateko, sagar bat, Zaten dut gaina, esan, sagar batek janda sagarrak bakarrik, bizon ez da izan bat urte bizi altzala. Bizi dela, bai. Bakarrik sagarrakin aukeran, ez? Sagarrakin bakarrik ez, baina sagarrak gauza askon ona asko ematen dizkigula hori argi dago, Eta sandiak? Zer mozko da sandia? Urpila, ura asko dauka. Eta azukrea ere bai, ez dugu aipatu, kaloria da pixka bat, nik gauza bat azpigartu nahi nuke, jendeak uste duenaren kontra, jaki bezala frutak ez dira oso kalorikoak. Kaloriak ematen dituzte, baina 100 kaloriatik bera dabiltza denak 1 gramoko. Eta 100 kaloria baino gehiago ematen dizkigu, edozein aperitibok, edozein patata prejitu jendeak hartzen ditunak, horiek... Pusketa txiki batek. Hori da, 100 kaloriatik gora, orduan, kenduta kokoa, hori ere fruta konsideratzen da, eta aguakatea, eta beste horrelako batzuk, kibia ere kaloriko xamarra da, baina kibia ez hain beste, aguakatea eta kokoa eta horiek koipertsua dirarako, pixka fruta bezala diferente xamarra direnak, besteak 100 kaloriatik bera dabiltza 100 gramoko, eta hori
jakien artean oso kontuan hartzeko moduko gauza da. Jendeak askotan ez ditu frutak hartzen pentsatuz ez dakit azukre, azukrea badute, baina esan dugu ez proportzio txarrean, eta kaloriak ere oso proportzio egokian daude. Eta, zema jan barko hori? Hori iztu aipatu egunean, zema komeniko zan fruta? Gure piramide hori daude bigarren mailan. Azpian daude fekulak eta ogiak eta karbohidratuak eta gero goian daude berdurak eta frutak. Eta esaten zan garai batean 4-5 pieza egunean, baina berdurak eta frutak kombinatuta, orduan hori da. Eta gaur egun ikuste dut, nola beste jaki batzuk ere hartzen ditugun, 4-5 zifra hori umentzako utzi daitekela, eta helduen kasuan 2 edo 3 frutakin, edo platano bat, edo sagar bat, edo mertxika bat, edo zaipatu ditugu batzu, baina beste asko zere, eta pila daude, hasi marrubiak eta mugurdiak eta gorriak eta berdeak, eta denetik, fruta daude denetik nahi. Eta hori, zifrak, 2-3 pieza helduentzako, eta 4-5 pieza umeentzako, umentzako ez, gaztetxoentzako, batez ere beste gauza batzukin kombinatzen ez diren bitartean. Eta pieza izango zen, sagar bat, hori da. Peizan moduan, ero bestela bi alberri txikoak izango zen, pare bat, bai. Edo ardaitezke baita ere, konpota moduan, edo ardaitezke, ez da zertan izan behar pieza osoak freskotan bakarrik. Fruta hartu diteke 1000 modutela, eta hartzen da bakoitzean, edo izan liteke gosarian zumo moduan, orduan zukuak balioko luke fruta pieza bat bezala, Zeni ezagun badaukat, laguna ez, baina ezagun bat, ari jartzen zietela dietan jarri zuten, eta arratzaldetan pieza fruta bat, baina jaten zuen, ero meloi bat, ero sandia bat, ero piña bat. Claro, bere esatzen, sagar bat bakarrik ez du, jango. Sagar bat da razio on baten eren bat. 2 edo 3 fruta ale baldin badira egunean, sagar batek egiten du razio horren erdia edo eren bat, gutxiago ez. Aitor, haitu, Bai. Meloi bat ez. Aitor, meloi bat osoa ez, meloi bat kalte egiteko modukoa ere, meloi bat osoa. Arek esaten hauten aura data. Ordu erdian hemen orpuan daukat eta egia daura dala, baina... Azukre pila bat, eta bueno... Eta kaloriak azken filan ere, seguru, behar nahi lituzkela baino gehiago hartuko ditu. Kilo bat da, kilo bat da. Ari gara esaten 1 gramoko razioak dira, 80, 50, 70... Nik uste meloi batek arbia kiloa baduka. Horregatik, ordu horrek eukiko lituzke, kilo erditik gora, kilo ezaizu, 500 kaloriatik gora, seguru. Seguro. Bueno, honekin, laburpenea guaz, eta haitua.